Bueno, kaixo begira, erroiru zenbaki adierazi behar dugu, bai? Orduan, erroiru adierazteko lortu behar dut. Hirua, barrukoa, bi berdiduren arteko batura moduan adierazten. Kasu honetan izango litzateke errobi berdi, dela bi, gehi bat berdi, dela bat, bi gehi bat, hiru. Orduan egin beharko dugu triangelu bat, kateto bat, triangelu zuzen bat, alde bat errobi neurtzen duena eta besteak bat. Baina, karo, errobi aldea egiteko, lehenago errobi neurri hori adierazi beharko dugu. Orduan, bi ipini beharko dugu, bi berdidure arteko batura moduan. Kasu honetan, bat berdi, gehi bat berdi. Orduan, hasiko da. Egingo dugu triangelu bat, alde da bat eta bat, eta bestea izango litzateke neurri berdinekoa vertikalean, ezta? Lotzen badut, triangelu zuzen badukat. Nik alde hori deitzen botzat isa, eta Pitagoras aplikatzen baldin badut, isa hori ze izango litzateke. Hemen estilen egingo dut, isa berdi izango da berdi, bat, berdi, gehi, bat, berdi. Bueno, era matematikoan idazteko, hola. Hori da ukiko dutena. Hori, ebatzi eskero, geratuko litzaidoke, isa, berdi, berdin, bat, bi, modu matematikoan, eta beraz, argi dago, horra gertzen zaiguna, isa, berdin, errobi dela. Isa, berdin, errobi. Konforme, orduan, hauxe da, berdin, erro, bi. Zatitxoa. Hemendik, ona. Orduan zingo dugu, zatitxo hori zuzenera eraman, nola, zirkunferentzia baten bitartez, zentroa hemen, eta radioa hauxe, ezta? Sakatu. Orduan argi dagona da, hemendik ona errobi neurtzen badu, hemendik ona ere errobi neurtuko duela. Hor nik ebakidura puntua pintzen baldin badu, zatitxo honek hemendik ona neurtu beharko duela errobi. Bai? Orduan, orain, zer da egingo duguna? Beste triangelu zuzen hau. Alde batek zenbat neurtzen da? Errobi, badaukagu. Besteak zenbat neurtu behar du? Bat. Eta orain, lotu egingo dut hauek. Eta horri deitzen botzat i, alde honi, hemen goixarik ineko dut, i horrek, zenbat neurtuko du. Hemen egingo dugu kalkulua. Hori ze izan barko da. I, bi, izango da. Berdin, zenbat neurtzen du hemen dikona. Errobi. Ordua. Parentesia. Errobi. Bi. Gehi, beste aldean, bat berdin. Ezta? Nik hauek
egiten baldin badut kalkulo hori, izango da I ber bi berdi errobi berdi da bi, bat berdi hiru, ezta? Eta erroa kentzen baldin badiot, argi dago I hori izango dela erroiru, ezta? Erroak, nintxe, beraz, erroiru zer da? Justo hauxe, ezta? Hipotenusa, zuzen horren hipotenusa. Berdin, erro I. Bentsa. Epa, hauxe. Erroiru hori egingo dugu distantzia hau hipotenusarena ona eraman. Zela, zirkulo batekin, erradio hau, zentro hori eta erradio hau. Ona eraman, orduan otikera eta zentrotik ona dagoen distantzia berdina izan behar du. Orduan hemen ebakidurat puntua topatzen baldin badu, F puntu hori izango da, hor egongo da erroiru zenbakia. Mendikona eta mendikona berdina behitzen du. Hori izango litzateke, bat, exageratuz, bilatzen ari garen puntua, ezta? Punto berde hori, hor egongo litzateke erroiru puntua. Bale? Bueno.